Virginia Maria ezagutzen nauzu eta badakizu zuzena naizela. Virginia Maria ni naiz horko gaizkileak, baino garbita santuagoa. Zergatik Maria, bere dantzalizun horrek harrapatzen du nire harima. Ikusi sentitu bere ilunaren distiran galduko dut kontrola. Infernu kosua nire azalekoa, desio sutsuak gaizkiran arama. Baina ez da nire errua, hijito hark bota dit sorginkeria, jainkoaren planean da, diablua gizona baino indartsuagoa. Babestu Maria, ez onartu bere xarmak, nire gorputz tarima ondatzea. Suntxitu esmeralda, ta bidali infernura, nirea izango espada bera. Felo jauna, hijitoak ihes egin du. Zer? Ez dago katedralean. Nola? Berdin da, alde ergel hori. Nik neuk aurkituko dut, Paris osoa errebe armadutare! Infernu kosua zurea daukera, hautatu niala inkisizioa. Errukizan jauna, bai beraz bainitaz, baina niala